zu noiz hasi zinen marrazten? Txiki-txikitatik? Ni txiki-txikitatik. Bai. Baina, erran bezala, gure etxan oso giro aldekoa baikenoan. Gure aita zena oso marrazkialeri ona zen. Lanbidez, deuseiz ikusteko, bankan eta hola izen zen, banku batean, baina marrazkialeri zugarri ona, eta oran bultzatzen gintuen hortara. Mendira joaten ginen, eta gero menditik itzuli, eta marraztuko dugu ze ikusi dugun. Oran bakotxak egiten zuen, bere marrazka, holako lehiaketak. Oran txikitatik giroa oso aldekoa. Etxean denok, suposatzen da anai arre bat. Bai, anaiok bereziki, gure amak ere akuarelak egiten zituen eta oso ona. Eta arrebek beti izan dute zera artistiko bat, baina marrazketara nik uste gehiago anaiok, mutiko. Eta bakarra zara hori hortara dedikatzen dara, ala besteak ere... Bai, anaia Mikel ere hortatik bizi da. Eta bai, segitzen dugu bai, marrazten. Zer ondo, eta noiz konturatu zinen, nik ontara nahi dut dedikatu. Benetan hau nahi dut egin. Ba, nola eskola porrota nahi zen, gure aitak nahi zituen, nik 5 pasei karrera ikastea, normal, diplomatikoak eta bestea. Orduan, oso garai punkiak bizi genituen, eta nik kontra egitearen aitari, deliratu nuen, ez nik frakaso eskolarra izanen nintzela. Bueno, egia da lehen igual sortzaileak eta ez zirela hainbeste garrantzi ematen, ez da? Igual ikasle sortzailei, lehen gehiago zala, kasi behar dozu buruz hau egin, eta imaginazio eta guzti hori sormena ahaztu. Fuera, eta Bilboko Arte Ederretako fakultatean ikuste montatzen ari zirela momentu hortan, eta bai, binetzen oso gauza akademikoa. Orduan, nola nik dena utzi nuen, eta gero pentsatu, nondik aterako ditut babak gero zer dakit egiten, deuse, kirolik ez, dakiz ere ez, bueno, pues marrazten. Horran, hasi pixka karpeta egiten, argitaletxe, kaskaskax, erakusten nene lana, eta hola hasi nintzen. Zure lehenengo komiki edo lehenengo lana, gogoratzen duzu, zein izan zen bat urterekin? Bai, hori izan zen, Iruñeko udalak antolatzen zuen lehiaketa bat, egile gazteentzako. Eta horrentik ni oso aldekoa naiz, olako zeretako, zeren... Olako lehiaketak ez, egitearen alde. Bultzada bat ematen baitu, txikitan edo gaztetan, ez dakizu ongi nora jo, eta horren egin, eta saritzen badituzte, nonbait balio dut, edo... Bai, zerbait egiten dut. Hori da. Eta izan zen, 1986an lehenbiziko ura, eta horrek eman zidan delako bultzada hori, eta geroztik. Ze ondo, esan duzu Korsikan izan zarela, zuk bidaiatu duzu. Asko gustatzen zaizu bidaiatzea, ibiltzen zara? Bai. Oso ongi bizi naiz Euskal Herrian, baina behar da ere atera. Kanpora, ez? Eta bidaiatu duzu nibaki Japoniara joan zarela, hori da? Komikien, ez? Meka da, Japonia. Eta hor argazki bat daukagu, zuk ekarrita, zure argazki kutxun bat, ez? Eta hori Japonian da. Zer da argazki hori? Ikusten zaitugu hor, eskultura handi baten aurrean, zu? Komiki bat dauka hor ikusten dugun robot horrek, kontatu nun da? Ze gaiti da kutxuna zuretzako argazki hau? Bai, segurazki ikusleren batek zautzen duke, hoi da Miyazaki egile handiaren... Komikilaria, Hori da, eta marrazki bizidun filmak egin ditu zoragarriak, Mononoke Princesa, eta bar. Eta Tokion Miyazaki museoa dago. Eta guk Gartxot komiki atera berri, ara joan ginen, eta horrean Miyazakiren robot gerlariari nik emanion ale bat, zerarena Gartxotena. Gartxoten ale bat. Ilusioarekin pasatuko zitzaion, edo gero Miyazakiri berari, eta egin zitzaion, nire ideia zen, norbaitek egin beharko du hemen animaziozko filma bat. Total, emanion horren karguz delako ura, dedikatu a Miyazakiri, eta handi gutxira, etorri zaizkidan 2 gazte, Edorta Barrueta Beña eta Juanjo Elordi. Ikusten denez, ez diren oso ekialde urrunekoak, baina mendebalde hurbilekoak, Bizkaitar. Eta interesatuak nahi zutela filma egin. Orduan nonbait robotak egin zuen bere lana. Bere lana, hori da. Magia hori gertatu zen, Gertatu zen, Miyazakiren bidez, gertatu zen. Ze ona, Miyazaki izan duzu, nortzuk dira zure referenteak? Nortzuk izan dira zure referenteak? Bueno, Miyazaki dudari gabe, zen, beti erraten dena Japoniari buruz, jakin izan dutela kontatzen iragan mitiko bat eta orain teknologiko hori, bien arteko gauza bat, izugarri ongi uztartuak. Eta hoinetako beti erreferentzia bat.
Gero komikilarietan, behar bada, Pazientza, italianoa, oso ona, 80. hamarkadakoa, gaindosia hila, jonkia baitzen, eta hor kontatzituen historia kanaiak, bino teknika ere, txuri beltza kontrolatzen du, bino koloreak ere bai, netako Pazientzia ikaragarri ona. Ze mundu dagoen horrez? Ez dakigun artean da mundu zoragarri bat komikiena. Zoragarria, egiazki zoragarria da. Azizko, eta zuri zerk inspiratzen zaitu? Osea, zu zara igual bapatean zerbait egiten zaitu, hau etorri zait eta marrazten duzu edo, ez dakit pizkate, igual liburuak idazten dute edo abestiekin pasatzen da musikari batzurik pasatzen, ala hortara jarri behar zela. Bueno, suposatzen dut enkargu bat danean hortara jarri behar zela, baina bestela, zure sormena zelan etortzen da. Jose Miguel Bidador zenak erraten zuen bezala, inspirazioak harrapan azala lanean ari naizela. Eta hori da, inspirazioa da uneko bata, baina uneko largo itematzea da transpirazioa. Eskua egin behar da, eta egin behar da marraztu, eta hor egon. Eta gero ideia etorriko da. Batzutan ariz, gero ideia etorriko da. Ez da pensatzen alduguna norbait kanpoan sufritzen ari, noiz etortzen zaio musa, ez. Lan egin behar da. Ibili, eta ibiliz. Eta forma eman, ez? Eta forma eman. Eta ez zerk inspiratzen hauen denak. Egunero denak. Igual kafe testegi honek ere bai. Kafeak ere bai, konpainiak ere bai. Azizko, azkenengo galdera, zerbait geratzen, osea, zein da zure ametsa edo, ze gustatuko litzaizuke? Lortzea. Bai, nik uste herri normal batean bizitzea. Erren dute, ETV bezalako telebista izatea, telebista nazional publikoa, non denak sartzerik baitu, non zensurarik ez den, non ez den gero interpelazio parlamentario bat, zeren hau pasatu da, hau ez da pasatu. Industria nazionala aipatu dut komiki egintzarena, gauza bera, ateratzea kanpora eta hautatualizatea 5 edo 6 egunkarien artean eta denak euskaraz izatea. Hori portugesek egiten dute egunero. Eta guk behar dugu beti, atxematen dugun, ni beti erraten dut, Iruña euskalduna da. Baina oso zaila da Iruña aurkitzea Pamplonaren azpian. Pamplonak dena tapatzen du. Eta jendea Pamplonan sortu, Pamplonan bizi eta Pamplonan hiltzen da, jakin bai Iruñarik badenik ere. Horrein nahiko nuke, Iruñan bizitzea normal. Hori da, normalitate horrekin. Nire ametsa hori da, normalitate hori. Horrekin geratzen gara, placer bat izan da zurekin kafe hartzia. Netako ere bai.